Ikus-entzulok ongi etorri iparraldearen orenera, Ipar Euskal Herriko albiste eta erreportajeak topatuko dituzue gure saioan, eta gaur gainera ostirala da, beraz, asteburuko planak ere proposatuko dizkizuegu. Astera goaz! Etxe bizitzaren arazoari irtenbideak eta erantzunak emateko ekintza egin du berriki EH Baionako finantza publikoen eraikinetako batean hain zuzen, fiskalitate arloan botere publikoen esku hartzea indartu daitekeela aldarrikatuz besteak beste. Tentsopean den eremua edatu, hainbat tresna eskuragarri baitira gaur egun bakarrik 24 errientzat, eta hori edatu behar dela Ipar Euskal Herriko beste herri batzua ez dugu dudarik. Bi alokairuen arautze zorrotza, badakigu elkargoak bere hautagaitza adierazi duela prefetari, baina hori lehenbailen aktibatu behar da, zenta konpentsazioaren ondorioz hainbat bizitoki itzuliko dira urte osoko alokairuen merkaturat, eta hiru egoiliar estatutuan sinesten dugu ez gira bakarrak, Bretainiatik, Korsikatik eta aldarrikapen berdinarekin ari gira. Existitzen diren tresnak eta dispositibo guztiak aplikatzea ezinbestekoa dela esan dute, hain justu etxe bizitza batukaitea, bi etxe bizitza izatearen aurretik joan behar delako, eta hildo horretan konpentsazio legeari jarritako helegiteak kritikatu dituzte. Ekainaren batean sartu beharko litzateke indarrean lege berria, baina estatuaren partetik engaiamendu handiagoa behar dela azpimarratu dute, eta erantzunik ezean, udarari bekira ekintzak areagotuko dituzte. Pazientzia izan dugu orai arte, gauza batzua intzenatzen direlarik badakigu txalotzen, baina gauzak blokatuak direlarik, gure iduriko doinua aldatu behar da, eta bai, hor legegileetan murgilduak gira, baina ari gira prestatzen okupazio ekimen batzu, ezpalimada instituzioetatik heldu, elkargoa herriko etxe, baina bereziki estatutik heldu erantzuna, herri mobilizaziotik adierazi behar dugu, hemen bigarren etxebizitzen borroka, hemendik goiti azkartuko dela. Errobiko festivala itsasuko galdu ezineko zita. Aurten bi asteburuz arituko dena uzailaren 15 eta 16 aitzin festival gisa, eta ostean kontzertu potoloak 21-tik 24 tartean hauexe. Daniel Guajo, beraz La Reunion gertekoa. Bera lagun mina dugu, noski eta bere lujaldean 70 garren hamarkadaren ondotik bere kultura eta bere hizkuntzak geola ipatuzu. Ara horren alde borroka handia egin duena. Badakigu Frantzia zentralista eta jakobinista horretan ez dela egez nortasunen eta kulturen anistasunen defenditzea, edo horretan gure kulturarekin bizitzea, simpleki. Eta harek egiten du hori, bere arteari esker, poesiari esker, musikari esker, dantzari esker. Bestalde aipatu dituzu Korsikako afileta, haiek polifonia mailan ezinago ederrak dira, eta gainera duela espaldi ez dira eskolegirat gin kantatzeko, eta ere Leila Marzial, berak beste arlo batetan, musika improvisatuetan eta jazz musikan, ahas ezaguna eta ere badu animaleko idekidura bat, adibidez hor, 2 hilabete pasatu ditu Kongon, pigme polifonia talde batekin. Beraz beti ari da asmatzen, ikertzen, partekatzen, beraz aurtengo Errobiko Festivalaren simboloetan txartzen da. Aurten hautsak bere beziko garrantzi hartuko du, kantatzeko beharra dagoela nabarmenduz. Kantoa guretzat munduan partekatzen dugun gauzarik bai simpleena eta baita ere misteriotsuena delako. Lehen gauza behar ba, eta baita ere azkena, badakizu kultura bat desagertzeko zorian delaik, azken gauza edo azkena gelditzen dena kantua dela, eta gero desagertzen da, hizkuntza baita ere. Eta bainan kantua egoiten bada, behar bai hizkuntza bere japizten aldela, edo beti kantuak esperantzaren mezua edo indaja baita ere badu. Festival honek giro berezia sortu ohi du, artistak ezagutzeko aukera eta batez ere laguntzaileen indarraz sortzen baita, aurten ere 100 inguru behar dituzte. Giro zinez berezia sortzen da egun horietan itsasun, eta
Bon, gomitatzen zaituztegu horren ezagutzeko, ez bali mazizte sekulan gin, noski. Behin diten bazizte segur berezinan ziztela. Eta asteburuko planei begira jarriko gara orain. Hilabetero legez azken larun batean Baionan kantu zizaren dugu karrikak alaitzen. Hitzordua Euskal Museoaren aitzinean. Hori goizeko 11etan, arratsalde gau partean berriz, Hortzaizeko ikastolaren alde, Siberutz, Gatibu, Zetak eta Matraka elektro-txaranga taldeen kontzertua izanen da Irisarrin. Eta igandean, doinu lasaiagoak zarena zarelako dantza ikusgarria bidarten, 5:00 eta ostean, Polin eta Juliet 6:00 Guaina ikastolak antolaturik. Ikusentzuleok irudi hauekin amaituko dugu saioa igandean itzuliko gara astekariarekin. Asteburu ona pasa. Zintzoki eskatzen